Eta orain, kokapen sozioekonomiko honekin jarraitzeko, bigarren islaria dugu, Jone Etxeberria, bera filosofian lizentziatua da eta gaur egun etika irakaslea bigarren hezkuntzan. Bueno, egun on guztioi, eta lehenik eta bain eskerrik asko sindikatuei aukera hau emateagatik, ze aukera hauek ematen dizue bizitzaren gurpilan momentu bat gelditu eta pentsatzeko. Ze egin, eta askotan ez dugu denbora, kalitatezko denbora minimo bat hartzen, hausnartzeko egiten ari garen horren gainean, bai? Hemen Isidrok eta Endikak asko indutena izan da neoliberalismoak edo sistema kapitalista heteropatriarkal kolonialistak guregan sortu dituen mitoak deuseztatzen jundia. Pixkanaka, bildur horiek egon daitezkenak zabaldu direnak gutxieneko, lanbide arteko gutxieneko soldata propioaren inguruan. Mito horiek deuseztatzeko nahikoa arma badudela, nahikoa argudio badudela frogatu dute. Bestaldetik Iñakik adierazi digu ez dela bakarrik beharrezkoa baizik eta posible ere badela, nahi izan ezkero posible da, eta hori ere importantea da, nik uste dut Iñakin interbentzioa zentzu hortan esatena, hau egin daiteke. Eta sindikatuek esaten digutena da, ez da bakarrik mitoak deuseztatzen ditula, ez da bakarrik egin daitekela, baizik eta komeni dela. Eta horren dikak, arrazoi sozioekonomikoak eta onurak aipatzerakoan, mitoak deusezteaz induna izan da, bereziki onura materialetan jarri du fokoa, eta nik uste hori oso importantea dela. Nik ingo detena da bere aprobetxatu eta onura hori sozioekonomikoa ere badena, baina ideologian kokatu. Orduan, nik nire ponentziaren izenburuari jarri nion, ideien borrokaren muina, eta beak ere ala esan du, kapitala eta lanaren arteko gatazka garrantzitsu hortan, muina gorpuztu dezaken aldarrikapena izan daitekeela. Eta gorputzarenak hemen nire ustez hartzen du balio garrantzitsu bat. Eta da, nork eramango du lehen lerroan borroka hau, aldarrikapen hau. Eta pixat horri buruz hitz egin nahiko nuke. Hitz egiten dut esperientziatik, azkeneko urtetako esperientzia sozioekonomiko batetik. Eta da, ekonomia sozial eraldatzailean izan dudana. COP27 finantza etikoetako kooperatiban parte hartzen dut, Kontseilu Errektorean, eta baita ere Itzar, Goierrin, energia komunitate kooperatiba bat sortu dugu, eta hor ere, Kontseilu Errektorean parte hartzen dut. Oinarrizko ideiak bat nahi nuke adirazi, eta da, teoria jakin dezakegun hori praktikan jartzen ez badegu jai dugula. Aldarrikapena teoria izan daiteke, baina nolabait gorpuztu dezakegu. Esperientzia bat izan dezakegu horren inguruan. Esperientzia hori gabe nekez lortuko dugu aldako. Eta hemen ekonomia sozial eraldatzailea berez Euskal Herrian daukan pisu ekonomiko espezifikoa oso txikia da. Baina ezin duguna ahaztu da ekonomian ez bakarrik pentsatu, baizik eta aritzen den sektore badala edo multzo badala. Ekonomian aritu, egunero, gure sinesmen multzoari aurre egin behar dioten pertsonak ditugu. Ta nola, praktikaren bidez. Ekonomia sozial eraldatzailean, helburua ez delako bakarrik kooperatibista garenon ongizatea bermatzea. Eraldatzailea da. Eta bere asmoa, bere ambizioa, aurrean duen sistema ekonomiko eta soziala eraldatzea da. Orduan, izen hori jartzen dion momentutik, bere burua derrigortzen du desberdin egitera. Sistema ekonomiko hontan desberdin aritzera. Eta ekonomia sozial eraldatzailearen helburuetako bada, ekonomia berez eta izatez dena berreskuratzea. Hau da, gu guztion beharrak asetuko dituen sistema bat eraikitzea. Orduan, ekonomia zari garenean gaur egun ekonomia kapitalistaz
aritzen gara. Beraz, mito hauek deuseztea importantea izango da, baina praktika egitea ere bai. Horrek ez du esan nahi oain, hemen ez, baina gehiengo sindikalaren aurrean, esango duen, denok ez. Batzuk bazeate, jakin gabe ere, batzuk. Adibidez, Izarkom edo Goienerreko bazkide bazeate, ja, ekonomia sozial eraldatzaieko bazkidea zeate, eta hor zerbaitetan. Beste maila bat izan diteke, ni bezala, nire eguneroko ogia ez dudana hortik ateratzen, baina kontseilu errektorean egotearekin bakarrik, ja praktika asko ematen didana egunerokoan. Baina, guk elementu oso importante bat, ekonomia sozial eraldatzailean egunerokoan konstatatzen duguna da. Ekonomia hori, ekonomia sistema kapitalista, heteropatriarkal, kolonialista hori, eraldatu ahal izateko, praktika hortatik ikasi beharra daukagu. Eta praktika hori da egunero gure sinesmen multzo horri aurre egitea. Bere, irabazi, porrot eta guztiekin. Noski, hau ezin da bakarrik egin. Eta hemen, kartzen dut, Olatukop ekonomia sozial eraldatzaieko sareak, lehen urtean, liburuxka txiki bat eterazu, baina oso argigarria eta ekonomia eraldatzaileen inguruan. Bertan, hitzaurrean, Ariane Kariaga eta Amaia Oleagak hau esaten zuten. Aurrean dugun paretaren handitasuna eta sendotasunaren kontzientzia osoa hartuta ere, zenbat eta pitzadura gehiago ireki, zenbat eta espazio gehiago sortu gure komunitateetan, jarduera ekonomikoetan eta bizitzeko moduetan, orduan eta hurbilago izango dugu, horma horren eraistea. Pitzadura die. Eta bai, ekonomia sozial eraldatzailean egiten ditugun pitzadurak txikie die, oso txiki die. Baina gauza bat, sakonak die. Oso sakonak die. Ze azken batean gorpuzten ari gara eraldaketa hori. Bai. Eta gorpuzte hortan zergatik dakart elementu hau. Nere ustez, eta nere tesie da, lanbide arteko gutxieneko soldata propioaren aldarrikapenean, lehen lerroan jartzen baditugu endikak aipatu dituen gorputz prekarizatuenak, ematen ari garen mezua eta iristarazten ari garen mezua oso erreala izango da. Eta hor, ekonomia feministak urtetan indun ekarpenari esker, has gaitezen baita ere, naiz eta sindikatuak izan, kapitala lanaren arteko borroka izanagatik ere, kapitala bizitza borroka ere ikusarazten. Eta da, sektore prekarizatu horien gehiengoetan, emakumeak, pertsona migratuak, aniztasun funtzionala duten pertsonak, gazteak, nekazariak, sartzen ditugun hortan, ikus dezagun beraiek egunerokoan, beraien bizitzetan, ze lan egiten ari diren, eta ze bizi modu ateratzen ari diren aurrera, eta ikusiko dugu, komeni bakarrik ez ezinbestekoa dela. Sinets dezagun, lanbide arteko gutxieneko soldata propio hori ezinbestekoa dela. Guztiok aterako gara onuradun horretatik, baina bereziki prekarizatuen dauden pertsona horiek. Bai? Eta gauza bat, hemen gaudenok asko jakin dezakegu ekonomiaz, baina pertsona horiek egunerokoan bizi dute zer den ekonomia hau, ekonomia kapitalista hau. Orduan, hemen, zema minutu galdin zaizkit, zen nire tesi bazpada hasieran esan dut? 6. Bale, venga, orduan. Beste elementu bat importantea. Eta hemen, Isidorok adibidez, hirukoitza aipatu du, administrazioa, sindikatuak eta patronalaren kontua, eta ze garrantzi jokatzen duen baita ere administrazioak berak, ez? Nik Oskar García Juradok, liburuxka honetan, adierazten duen bezala, ze paper jokatzen duen estatu kapitalistak. Eta hemen importantea da, ze gai materialetaz ari gara, soldata igotzen digutenean, eta gaina erabat bizitza prekarioetan murgilduta gaudenean, gure ongitzatea bermatzen duen zerbait da. Osa, noski hitz egin behar dugula gauza materialez, eta noski reibindikatu behar ditugula soldata horiek. Baina pentsa dezagun, ze eragin eduki dezaken horrelako aldarrikapen batek. Hau da, guri esaten diguten hori ezinezkoa
dela, edo merkatua eroriko dela, edo lanpostuak suntsituko direla, odenalakoa, horri aurre egiten dion pertsonak, ideologikoki atea irikitzen ari da, beste modu batera pentsatzeari, ez? Eta estatu kapitalistak, Oskar García Juradok esaten digu, estatu kapitalistak nagusiki bi funtzioren bidez egiten dio mesede klase sozial gobernatzaileari. Alde batetik, irabaziak eta kapital metaketak erraztuz. Eta bestetik, biztanleriak ekonomia kapitalista onar dezan dagoen antolaketa ekonomikoa legitimatuz. Eta hori da, sindikatuek, egiten dezuen lan konstante hori. Aldarrikapena izan daiteke materiala, eta hori ondo esplikatu behar da, eta nik uste dut gorpuzen bidez esplikatu behar dela, hau da, esperientzien bidez esplikatu behar dela, ez teorian, baizik eta praktikan zer esan nahi duen, hau ez izateak, ze esperientzia hori ja badago, eta bestetik deslegitimatuz. Hau da, esaten ari diren hori guztia, estalki hori kenduz. Eta nik esperientzietan, ekonomia sozial eraldatzaileko esperientzietan, nik uste nahiko argi ikusten dela, ez? Badirudi, kooperatibista izatea dela, hori ez, balio batzuk badituzu, balio batzukin bat iten duzu. Guri adibidez, Itzar Energia Komunitateen gauza kurioso bat edo gertatu zitzaigun, eta izan zen, estatutuetan jaso gendu, kooperatiba bat, elkarlanaz, betiko balioak edo jasoz, ez? Eta beste kooperatiba batzukin itzeinez, konturatu ginen, igual guk oinarrian geneukan ideia bat edo printzipio bat edo, igual etzela benetan justoa edo denalakoa, ez? Eta zan, guk ite genduna zan, instalazio fotovoltaiko bakoitzari lotzen zitzaizkion bazkideek ordaintzen zuten instalazioaren kostuaren arabera. Orduan, bazkideak batzuk ordainduko zuten instalazio bategatik, beste batzuk, hor prezioak edo jartzen zutena bazkide bakoitzak izango zen instalazioaren arabera. Guri oso logikoa iruditzen zitzaigun. Baina, debagoien ara jungien esan ziguten. Kooperatibistek esan ziguten. Hori ez da kooperazioaren oinarria. Bazkide guztiek berdinak jarri beharko lukete. Diru kopuru berdina, naiz eta instalazio desberdinak izan. Eta bueltatu ginen eta gutxienez 3 aste behar izan genitun, ulertzeko, horrek implikazio asko zitulako, ulertzeko benetan hori izango zela. Baina guk praktikarik eduki ez bagenu, guk jarraituko genuke pentsatzen gure praktika bera egoki ez dela. Praktika hortatik ikasi gendun, eta orain gaur egun bageagai Goierri mailan beste herri batzui esateko. Eta argumentatzeko benetan guztiok jarri beharko genukla kopuru berdina. Ekonomia sozial eraldatzaileak ingo lukena izango litzateke pausu bat gehiago eman. Eta jende askok esaten diguna, hori ezinezkoa da, ikusi dezagun. Eta da, ekarpena berdina izan beharrean, bakoitzak duen egoera sozioekonomikoaren arabera itea ekarpena. Eta egoera sozioekonomikoa, ez ekonomikoa. Eta hori da, adibide txiki horiek iten digute pixkanaka aurrera pausu horiek ematea, eta gehien bat. Materiala ez den hortan eragitea, eta da sinesmen multzoan. Gut pitzadura txiki egiten egia, baina sakona die. Kapitalismoak, sistema kapitalistak esaten digun horri aurre egiten egia, esperientziaren bidez. Gauza bat, gure pitzadurak txiki die, sakona die, baina pitzadura txiki sakonakin, ez, pitzadura hundik behar ditugu. Eta hau, lanbide arteko gutxieneko soldata propioa, pitzadura hundia da. Oso hundia da. Izugarria hundia da. Sakona izango da, nire ustez, gorpuztea lortzen bada ez du. Eta orduan, gure pitzadura txiki guzti horiek, zuen pitzadura hundira batuko die. Eskerrik asko.